Amaika telebistak urte terdi bete du emititzen hasi zenetik. Ordutik hona gure bidean aurrera egin dugu eta gero eta jende gehiagok dauka gure seinalea jasotzeko aukera. Lurreko telebista digitalari esker hasieran, Euskaltelen kablearen bidez ere geroago, eta orain mundu osoko edozein txokotan dago Amaika telebista ikusteko aukera. Interneten ikusgai bai daukagu Amaikaren programazio osoa online eta zuzenean. Dena den, auzoan eta gure inguruan beti despistaturen bat dabilenez, gogoratu dezagun Amaika telebista nola ikusi dezakegun gure etxetik. Amaika telebista ikusteko 3 aukera daude. Lehenengo aukera, lurreko telebista digitalaren antena berria komunitatean edukita. Hala ere, ez dozula Amaika telebistaren seinalea jasotzen, orduan komunitateko antenistari deitu beharko diozu telebista lokalak ikusteko amplifikadore txikia jar dezan. Bigarren aukera, Euskaltelen kablearen bidez. Euskaltelen dekodifikadore zaharra baduzu, bertako 11. kanalean ikusi ahal izango gaituzu Bizkaian, Busturialdean eta Lehartibain izan ezik. Han, gure Bazkide Oizmendi telebistaren seinalea aurkituko baituzu. Euskaltelen dekodifikadore berria izan ezkero, dendetan 59 euroko prezioan salgai dagoena, 911. kanalean topatuko gaituzu Araba, Gipuzkoan naiz Bizkaian. Azken honetan eskualde guztian, Busturialdean eta Lehartibain ere noski. Eta 3. aukera, Amaika telebista interneten dago ikusgai, online eta zuzenean. Mundu zabaletik ere gurekin elkartu ahal izateko. Beraz, badakizue nola sintonizatu gurekin, Amaika ikusteko eta bizitzeko.